Bai, uste dut, indako gaz gustura, eta batez be, hori, nire txikitako ametsa bete ali izindok, hor, profesional mailara heltzea izin dela, eta batez be, bai gusture, esetutako pertsonekin. Pertsona, uste dut, pilotari guztion artean, rollo oso ona dauela, eta partiduko vestuarioko momentuak edo entrenamentuetako momentuek, oso onak izen dire, da horregaz geratzen naz. Bueno, eskerrak eman bide honetan lagundu guztiei, azkenan pertsona asko izin dire bakotxak bere apurre ibini dauela, da bueno, hor barruen, hori gauz. Lehenik eta behin, asperi, aukere moztelako, azpen barruen dozen pelotari guztieri, Jokin eta Aperi, ofizinako jendeari, gero batzutan igual izut eukiten dugu, baina Pedro eta Ana masajiste doiz, azkenan eskuetxe hartueko gunean bari nite dozkue lekue alik eta harin osatako eta hori be asko eskertzekoa da. Aurretik be entrenore guztiei, lagunei azkenan partidoetan barin babesa izin dutela, eukin izan dutela, familiari bai batez be, etxekoei eta familiari. Eta gero, azken ipe bai, lehenbako kluberi ez, azkenean, ni bertatik urten naz, oin be bertara joaten segidukot, eta mundu guzti, lagundu guzti, eskerrak eman.